Hezkuntza eta Humanitate Zientzien Fakultateko kampus berriak ateak ireki zituen ikasturte hasieran. Orain behar bezala inauguratzeko ordezkari akademiko eta politikoak etorri dira kampusa ezagutzera. Nik uste dut ikusentzunezko graduari egin diola ekarpen handia Etxebarri honek, ezta? Batetik erosotasunagatik eta bestetik azkenean jarri izan dugulako behar genituen baliabideak ikusentzunezko gradu bat lantzeko. Guri zentralitatea eman digu, instalazioei dagokienez ere irabazi egin dugu eta beste arlo askotan patxada gehiagoz ikasteko eta lan egiteko aukera ematen digu. Mondragon Unibertsitatearen helburua ere badala nolabait Baiarako unibertsitate bat izatea. Ez bakarrik herri batean kokatua dagoen zerbait. Ekitaldian autoritateen hitzaldiak entzuteaz gain, bertaratutakoek unibertsitateko txoko desberdinak ikusteko aukera izan dute. Batez ere hirugunetan geratuta. Hirugune horietan batean aztertuko dena izango da fakultatearen izaera kooperatiboa, liburutegian, beste gune batean aldiz aztertuko da hezkuntza proiektua bera, ikasgela batean. Baina hezkuntza proiektu hori erakustea klase erdi magistral baten bitartez zitzaigun iruditzen egokiena zen. Ikasle batzuk aukeratu ditugu horretarako eta egin dutena da hezkuntza azken mendean zer nolako bilakaera egin duen erakutsi, baina hori pixka bat estenifikatuz, antzerki pixka bat egin. Eta azken gunean, hementxe laborategian, gizartearekiko dugun loturari buruzko hitzalditxo bat egongo da. Komunikatzaile profil egokiaren inguruan ere, gomendio eta aipu interesgarriak bildu ditugu. Komunikazioa azkenengo urteetan eguneratzen da, ez da gaurkotzen da. Sekulako iraultza ezagutu dugula komunikabideetan, ni lanean hasi nintzaretik gaurko errealitaterako bidaia oso luzea izan da eta oso denbora gutxian. Gaur egun internet izan dela hemen detonantea. Guk bilatzen dugun profila da komunikatzaile multimedia deitzen diogu, moldatu daitekeena gaur egungo errealitate komunikatibo zabalera, euskarri desberdinak erabiltzen jakingo dituena, datorren mundu horrei guztiari nolabait erantzuteko, ez? Baita ere, sektore honetan dauden arazoan berri dakiena, eta hortik aparte beste tokietan pasatzen den bezala, benetan bagutze berritzailea eta beste erabateko planteamentua egiteko kapaz doan ikaslea. Ekitaldia eta kampusaren balorazioa guztiz positiboa izan da. Nik uste inaugurazioa bera ekitaldia oso polita izan dela. Hemendik eskertu nahiko nuke gainea horretan antolakuntzan ibilidan talde guztiari eta bereziki ikaslei. Ikusi olako eraikin berria eta hor sartu diren baliabide, gainera baliabide oso onak ikasketarako eta baita prozesurako ikasteko. Eta izugarria da, oportunitate izugarria daukazue oraingo ikasleak. Bukatuta ikusten danean esan berrez dela ezer pasatu, baina bidean historia asko dira. Bai eraikina behura, bai nola antolatuta dagoen, bai nola antolatuta egon den inaugurazioa nik usten dut oso xumea, polita eta hunkigarria izan dela.